zerrenda bateratua atzera bota zuen aurrekoan Nafarroako parlamentuak UPNren mozioa PSNek eta PPek babestu zutelarik. Podemos eta izquierda ezkerra puntu batzuk babestu zituzten eta beste batzuetan abstenitu egin ziren. Maria Solana eskuntza sailburu denetik hizkuntza meritu gisa balioesteko naia agerian utzi izan du ala egiten baita elebidunak diren gainontzeko lurraldeetan, Galiza, EAE eta Katalunian. Zalaparta sortua dago. Zan nahi dut nik argin neukan, baldin eta lan eskaintza publikoa zitze egiten ba genuen, nahi ta ez, itzin behar genuela ere bai zerrenda bakarran inguruan. Eta mai sindikal bietan, bueno, dauden gehiengoa, daudenen gehiengoa da e, zerrenda bakarran aldekoa. Hezkuntza saiak ez du nahi irakaslegaiek aukeratu egin behar izatea euskarazko zerrendetan sartzea edo ez. Eta hori zerrenda segregatuak eragiten du. Egun euskara aukeratzen dutenek de ereduko ikastetxetarako deituak dira elebidunak izan arren izkerda eskerra dago laukoaren baitan, eta nik ekanean laukoari esanion asmoa geneukala aurrera egiteko kontu honekin. E. E, e, segun eta nola ikusten dugun, momentuz gehiengoarena bai, baino izquierda eskerrak eskatu zuen, bueno, behar jakin nola egin nahi genuen eta egiterik ba haute zegoen. Orduan nik esan ion, egiterik bat dagoela. Hauzea, bosketaren emaitza, hogeita lau bai, amazazpiez eta bederatzi aztentzio. Izkierda ezkerrako bozera mailaren hitzetan gauza desberdinak adierazi ditzake zerrenda bateratuak. Hala ere, Maria Simon, Gaia laukoaren barne lantzearen alde agertu zen. Norabide berdinan azaldu zen Podemos. Naiz eta baiestatu zuten ez zituztela zerrenda bateratuaren nondik norakoak sobera ezagutzen eta horregatik ez zutela babestuko. UPNren iraileko mozioa onartu zutenek zerrenda bateratua diskriminatzaietzat ikusten dute, komunitate elebidunen mekanismoa dela aipatzen da mozioan, eta horren arabera, ura ez da Nafarroaren kasua. Bestalde, lan eskaintza publikoa, urrian egitea nahiko luke parlamentuak, eta gobernuaren asmoa da, 2000 amabostean bertan bera gelditu ziren plazak ere, deitzea hortxe gelditu ziren aprobatuak eta eta deitu gabe oposizioa eta pena da ze ez baditu ateratzen galduko lirateke orduan bueno iruro gehi lan postu e, finkatzeko aukera da azken batez hor gainean dagoena eta importantea iruditzen zaigu izan ere egundukoa baita hemen daukagun temporalidadea ez eta horri aurren e, e, egin nahian gabiltza eta pasatzen ustea iruro gehi horiek pospena ematen digu egia da nahi inguruko oposizioa arraroa izan daitekela datorren ekainekoa izan ere izango baitira azterketak debeatzekoak e, lanbideziketakoak eta batera lehen eta aurrezkuntzakoak irurogeita mairu plaza hoiek lehen eta aurrezkuntzakoak baitira. Bestalde, gaur arratsaldean Maria Solana ezkuntza sailburu eta gobernuko bozera mailea Madrilen egongo da senatuan Nafarroako ezkuntzaren egoera azaltzeko eta aztertzeko.